Eta zergatik enplegu berdea? Ela gizarte eredu justu bat defendatzen duelako, eta enplegu berdeak diskurtso horretan leku handia daukate, langabeziarentzat tende duina direlako, kalitatezko enpleguak izango direlako, eta ekonomiaren transizio ekologiko eta sozialean prozesu hori ahalbideratuko dutelako. Enplegu berdeak zer diren aipatu horretik, pixkat atzera joan da, transizio ekologikorako behar dituen baldintzak gogoratzea ere garrantzitsua da. Alde batetik ekoizpen kontsumo eta lanaren inguruan ditugun ideiak aldatzea ezinbestekoa da. Gorkak jada esan du, lehen geneukan eredua bai energetikoa eta bai ekonomikoa aldatu behar daukagu, ezin dugula horren jarraitu, eta hor ideia aldaketa bat eman behar da. Aldaketa hori, etorkizunean izango dugun edo izan nahi dugun proiektu sozial hori berriro pentsatu behar dugu eta denon artean demokratikoki erabaki. Eta proiektu horrek, planetak dituen mugak errespetatu behar ditu, bestela ez da justiziaz egingo. Pentsatu behar daukagu bat ere, gure lana, gure lan indara nun inbertitu nahi dugun, ze lanetan. Eta horretaz gain, planifikazio parte hartzaile bat, parte hartzea ez da gauza bat politiketan leku asko daukana, agian bat ere, eta kasu honetan derrigorra da parte hartze hori izatea, eta eragile guztiok inplikatu beharko gara horretan. Bai sindikatuak, bai kontsumitzaileak, bai eragile sozial ezberdinak, eta politika publikoek ere garrantzia handia izango dute trantsizio honetan. Marko juridiko egoki bat behar da aurrera eramateko, eta beharrezko baliabide publikoak ere bideratu behar dira. Berregiturak eta finantzatzeko, sektore estrategikoetan, sektore estrategikoen garapena ahalbideratzeko eta enplegu berdea sortzeko. Lanaren birmoldaketa, formazioa eta etengabeko ikasketak bermatu behar dituzte politika publikoek. Eta nola uztatu enplegu eta trantsizio hori? Beharrezkoa da sektore iraunkorretan apustu hori egitea, bai ekonomiko eta bai politikoa. Eta energia eta lehengai kontsumo altuko sektoreak, sektore horretan dauden enplegua, sektore iraunkorretara edo jasangarrietara lekuz aldatzea. Hau eraz esaten da, baina ez da aineraz egiten den prozesu horregatik aurretik aipatutako baldintza guztioi ezinbestekoak dira. Eta zer da enplegu berde bat? Sektore iraunkorretan sortzen diren enpleguak dira, izan daiteke bai energia berriztagarrietan, lehen gorrek aipatu du potentzialitate handia dutela, izan daiteke nekazaritza ekologikoa, hondakinen gestio iraunkorra, garraio iraunkorra, eraikinen birgaitzea, eraikintza krisi larrian dago sektore bada, baina badauka birmoldaketa honetan, badauka bere lekua, eta gainera klima aldaketari eta ingurumen arazoi aurre egiteko tresna paregabeak dira enplegu berde hau. Zer lortzen dugu enplegu berde hauek garatuta? Langabeziari aurre egiteaz gain, jada inpaktu negatiboa sortzen dituzten sektore horiek, enplegu berde hau sortuz, esan daiteke, adibidez, prebentzio arloko sektorea garatzen badira, lanpostu hauekin, ja kutsatzaileak diren sektoretako eragin negatiboi aurre egingo zaie. Beste alde batetik, energia eta lehengaiak eta ur kontsumoa murrizten ere lagundu dezake. Berotegi efektuko gazen edo klima aldaketa sortzen dituzten gazen emisioak murrizten dituzten, sektore garbiagoak direlako. Hondakina kutsadura mota guztiak saihestu daitezke. Eta, agian gutxiago aipatzen dena, baina biodibertsitatea edo naturako espezie ezberdinak eta zaindu eta berreskuratu daitezke arriskuan daudena. Hau ez da ikusiko seguruna letrak, baina da zerrenda bat lan ezberdinen adibidekin. Kalteak zuzentzeko adibidez, hondakinak kudeaketa, depuradorak ere enplegu berdeak dira, lurzoru kontaminatuak berreskuratzea,
zerbitzu ezberdinen artean badaude nekazaritza ekologikoa, turismo ekologikoa, energia berriztagarriak, basozaintza, parke naturalen kudeaketa, kutsaduraren minimizazio eta prebentzioa, lehen esaten izuena, ekodiseinua, produktu berriak diseinatzea modu iraunkor batean erabilia izateko, ingurumen hezkuntza, sentsibilizazioa, ekoefizientzia edo energia gutxiagorekin gauza berak egin ahal izateko ere, ikerketa bat ezinbestekoa da, eta ikerketa horren garapenean ere lanpostuak sortzen dira, eta ez ahaztu ere bizitza kalitatea bermatzeko eta mantentzeko agian ez dira enplegu berdeak, baina beharrezko enpleguak ere badira osasungintzan dauden enpleguak, hezkuntza, gizarte zerbitzuetan daudenak, edo garraioan daudena. Ikusten duzun bezala sektore askotan sortu daiteke enplegua. Iaz aurkeztu genuen ingurugaiak bilduman, trantsizioaren liburuzkan ja aipatzen ziren datu hauek, eta hortik atera dugu folletotxo hau egiteko ideia edo informazioa. Kalkulatzen dugu, Hego Euskal Herriak 106.000 enplegu berde sortu daitezkeela. Kontuan izan da dagoen langabezia portzentai altua da. Orduan merezi duen inguruan lantxo bat egitea jendeak ikusi dezan sektore hauetan apustu egin da onura handiak aterako ditugula. Ez bakarrik egin denelako, baita ekonomiarako ere. Egin duen kanpainarako materiala oso simplea da, baditu eskuorri berean da betiko da. Bi hizkuntzetan dago, kartelak ere baditu, eta web horrian ere badaukago informazioa, eta aurreko astean ere bidali genuen boletin berezi bat, informazio guztionekin, e-mail bidez ere dena hobeto banatu ahal izateko, eta horren hilabeteetan, gai honekin jarraitzeko indarra egingo dugu ingurumenagatik, eta beste leku askotan ere honi buruz hitz egingo dugu.